Kaixo lagunok, aurrekoan azaldu genizuen nola funtzionatzen duen GPS-ak, eta esan genuen argiaren abiadura oso garrantzitsua dela. Baina, nola jakin dezakegu argiaren abiadura zein den? Posible alda etxean kalkulatzea? Bai, argiaren abiadura kalkulatzea posible da etxeko baliabide batzuekin. Ez da behar zientzialari profesionala izatea, eta gainera oso dibertigarria da. Lorea garatzen naiz eta hau ikusgelako zergatik gertatzen dira gauzak zaila da. Prest ezta? Zer behar duzu? Mikrouhin labe bat, gaztaxerrak, gurina, txokolatea edo errazurtzen den zerbait, erregela bat eta kalkulagailu bat. Nola egingo dugu? Sartu elikagaia mikrouhinean. Jarri gazta edo txokolatea plater batean eta sartu mikrouhinean. Kontuz, ez erabili plater birakaria. Plater birakaria baldin baduzu, kendu, bestela emaitzak ez dira zehatzak izango. Mikrouhin labea piztu. Piztu mikrouhin labea. Potentzia basuan, 10 segundos. Ez jarri topean, edo zailagoa egingo zaigu. Elikagaiaren gainazalean urtutako puntu batzuk ikusiko dituzu. Baina ez dagoen ez biratzen, ez da guztia urtuko. Neurtu urtutako puntuen arteko distantzia. Gogoratzen uhineiri buruzko azalpena? Orain erabiliko dugu. Urtutako puntuen arteko distantzia, uhin horien uhin luzeraren erdia izango da. Begiratu maiztasuna. Mikrouhin labe bakoitzaren maiztasuna adierazita egon ohi da, atzealdean edo atean egoten den pegatinatxoan. Normalean, 2,55 gigartziokoa izaten da, hau da, 2450 milioi hertzio, edo uhin segunduko. Kalkulatu argiaren abiadura. Uhin luzera osoa kalkulatzeko, bikoiztu neurtutako distantzia. Adibidez, 6 cm neurtzen baldin baituzu, uhin luzera osoa 12 cm izango da, edo 0,12 metro. Biderkatu distantzia eta frekuentzia, eta hori izango da argiaren abiadura, gutxi gora bera. Gure kasuan, 294 milioi metro segunduko. Benetako argiaren abiadura ia 300 milioi metro segunduko da. Gertu ez da? Ikusten duzue? Etxean gauza erraz batzuekin argiaren abiadura kalkula dezakezue, eta oso hurbil geratuko zarete benetako emaitzatik. Probatu etxean eta utzi iruzkinetan zuen emaitzak. Zerbait argi geratu zaizue?